Teko lehenengo artezkaritza batzordeari hasiera emango dutzagu, kulturetzekoa, eta lehenengo eta behin izango litzateke lehenengo puntue aurreko batzorde bilaren aktaren onarpena. Ezer ez balego, hau batez onartutzat emango genduke. Vale. Bueno, bigarren puntu izango litzateke presidente handearen informazioa, ohiko lez orain arteko programazioaren informazioa, eta orain arte, hemendik hasita ukiko dugun programazioaren aurrerapena joatzue, eta ikusiko zenduen moduan, ohiko legez, danatarik eukiko dugu, dantza, musika, zinema, antzerkia, liburutegitako egitarauak, erakusketak eta bar, eta sasoi honetan, dagokion gauzen sasoian, getxo arte daukagu sasoi honetan be, eta hor ikusiko duzue, egunotan zelan eukiko dugu zen getxo arte programaren barruan, artista bat auzoan ekimena, eta honetan herriko 5 artista eukiko dugu, euren lana ezagutzera emoten, eurekaz be topaketak egiteko aukera eukiko dugu, bai euren tailerretan, edo eurekaz proiektu bat edo disiplinaren bat hausnartu ikusi, ikasi, eta aukera eukiteko. Beti ere, normalean arte garaikidetan alegintzen garan artista eta ikuslearen arteko, herritarren arteko hurbiltasun hori hurbiltzen, ezta? Eta horren arteko harremana sendotzen joateko, eta danok ikasi dagigun apurba gehiago arte garaikidea zelan interpretatu, nondik norakoak, eta bar. Erakusketak ere eukiko duguz, eta baita be, hau ja musike barriko programazioan eukiko dugu ohikoa, eta eukiko dugu baita be stand-up comedy eta opera bat, bale? Trabiata, hain zuzen be. Gero, informazioaren barruen, horbe, orain martzan daukagu zan deialdi barri... Bai, programazioaren inguruan, ikusi dugu, hainbat zinetan, hainbat pelikuletan jartzen du. Pelikula por determinar, filmea zehazteke, baina aldiz, zuzendaria jarrita dago. Hori da akatsa, hori da zuzendari horren pelikula bat jarriko dala. Claro, pelikula por determinar, Itziar Bollain. Pelikula por determinar, Jaumas no sé qué. Pelikula por determinar... Akatza izan, akatza da. Osa ez da... Akatza dala dinizte. Vale, hori izan zalantza. Asi oso zuzendu gabialduko dugu... Izan daiteke igual, honetan jarriko dugu Itziar Bollainen pelikula, baina horrendik ez dakik usein. Hori beste aukera bat zen, horregatik dugu. Daukaguna zuzendu gabialduko dutzuegu eta listo. Bale, gero... Bai, parkatu, guztien eban hori zalagula zentuan. Sobre los datos de programación, una pregunta sencilla. Me pareció ver que la cabalgata de Reyes de este año, claro, fue en enero, no sé si entra aquí, pero como que era más pequeña que la del año pasado. ¿Eso es por algún motivo? No, es la misma. Es la misma, están dentro del mismo contrato, dentro de la misma adjudicación, el mismo número 8 carrozas. Bueno, y me parece que había como menos carrozas o al menos menos grupos de asociaciones o colegios que hacían ahí bailes y tal. Pues no, en un principio... ¿Fue igual? Fue igual. Vale. Sí es cierto que hay veces que esos grupos y colectivos pues se turnan cada año, no son siempre los mismos grupos los que participan en la cabalgata, se van turnando. Puede ser que igual algún grupito tuviese algún vez si participan en un grupo, ese grupo tiene 20 personas, pues igual ha podido haber 15, porque el grupo está compuesto por un poquito menos, pero... Vale. Pensé que igual con la lluvia se había reducido. No. Vale. La cabalgata salió, a pesar de contra todo pronóstico, salió tal cual estaba prevista que saliese. Vale, de acuerdo. Luego ya que se animase más gente o menos gente, por miedo al tiempo. Pero... Vale. Urrengo puntuan jongo naz, informazioan,
eta, bueno, oraintze bertan zabalik daukaguzan deialdien informazio izango litzateke. Hemen daukazue Getxo Life Pro, ezagutuko esen duen RKBkak deialdia, orain arte hori eduki duguna, baina egin duguna izan da apur bat moldatu. Orain arte ikusi dugu RKBkak etorria zelan joan da, eta esperientziaren honen arabera, egokitzapen batzuk emon doguz, eta igual izena jendako beto identifikatzeko eta zeren inguruan doazen, batzutan hitz jokoak egiten doguz proiektu baten egiteko, kulturan egiten den sormen prozesu horren barruan, baina, esan dugu, Getxo Life jenteak ezagutzen dau, eta bateratu dagiguzan terminoak. Eta, bueno, deialdi honen helburua, ikusten dozu moduan deialdian, Euskal Kultura sektoreko bakarlari edo musika taldia hasi berriak hastea eta profesionalki garatzea bultzatzea dauka helburu. Eta honetarako, deialdi honetan, 4 modalidade sortu dira, baten da, entzeguak egiteko espazioak, hor RKen daukagu sinsonorizatutako espazioak, eta horrek erabiltzeko aukera, baita grabatzeko espazioa daukagu, euren maketa edo diska grabatu gure badabe edo danalakoa, horre grabatzeko aukera, honetan soinu teknikari baten ordu boltzak daukiez sartuta grabazio egin alizateko. Gero beste kategoria bat izango litzateke, talde batzutan behar izaten da bena izaten da, aholkularitza, laguntza bat, eurek daukien esjakitasun bat osatu alizateko, ezta? Edo zalantza dauki esanean, edo proiektua zelan bideratu, alde batera edo bestera, edo bekuntzak egin behar badira laguntza aukiteko, honetan 3.000 euroko diru laguntza bat eukiko leukie, honek espezialistak kontratatzeko eta euren proiektua hobetzeko, eta gero 4. ildoa izango litzateke edapenari lotuta dagoana. Hau da, diru laguntza bat, bideoklipen ekoizpena eta musikalanen argitarapena finkatzeko. Epea horrein dino zabalik dago, eta martzan dago. Proposamen zain. Esan Ibon. Galdera bat. Hemen oinarriak ikusten, balorazio egingo duen epai maila edo dena delakoa, ez du jartzen zenbat jende osatuko duen, edo zenbat pertsonak osatuko duten. Eta niri hasieran iritu zitzaidan, azkenean 24.000 euro banatuko dira diru laguntzan, baina epaimaikide bakoitzari 500 euro emango zaizkio. Segun zenbat jendek edo pertsonak osatzen duten hori, igual ez dago, proportzionaltasun hori igual ez dago. Bederatzigarren puntuak adierazten du diru laguntza batenez, diru laguntzen ordenantzak udal honetan zehazten du diru laguntzak kide anitzeko organoaren bitartez esleitu behar direla. Kide anitzeko organoa, presidente anderearen ebazpenarekin onartuta dago, eta kideak beti finkoak eta berberak dira bai, ebazpen hori gure ebazpenen programan topatu daiteke. Kasu honetan, eta legeak, ordenantzak aukera hori ematen duelako, aurreikusten da organo horrek arte eta musika komunikazioaren munduan adituak diren profesionalen laguntza izatea. Eta pertsona horiek nolabait izango dira, egingo dutenak valorazio teknikoa edo orkesten diren proiektuen edukiaren valorazioa eta proposatuko diote kide anitzeko organoari erabakia har dezala. Ordainari dagokionez, aurreikusi duguna da aurreko deialdietan eduki dugun lankargaren araberakoa. Ondo aipatzen duzunez, ez dakigu oraingoan zer gertatuko den, zenbat proposamen jasoko ditugun, bai? Eta orduan horren arabera litekeena da, hurrengo aldi baterako egokitu behar izatea, igotzea, jeistea, edo bere horretan mantentzea. Ikusten baldin badituzue gure deialdiak, lankargaren arabera aldatu egiten dugu ordainsari hori, bai?
adibidez Getxoko sortzaileak kultur sormeneko deialdian 900 euroko ordaina da, normalean 80 proposamen baino gehiago baloratu behar direlako. Errekabekatan azkenengo urteetan ez ditugu proposamen asko jaso, eta beraz aurre ikusten dugu 500 euroko proposamenarekin aski izango dela. Baina ondo diozun moduan, deialdia berria da, egokitu egin dugu, uste dugu herritarrek behar duten eta nahi dutenaren arabera egokitu dugula eta erantzun hobea jasotzea espero dugu, horren arabera ikusiko dugu moldatu behar den batera edo bestera. Baina zenbat izango dira? Kideak 3, adituak izatekotan beti 3. Bai, hori izango dira. Bueno, eta hurrengo diru laguntza izango litzateke jaiak eta ospakizunak antolatzeko diru laguntzak, eta bueno, naizta uda oraindino urrun egon, oraindino be karnabalak ere badaukaguz eta honek laster dekoguz. Beraz, deialdia be goiztik botatzen dugu eta urte osoan zabari dagoan deialdi bat da, gure herriko eragile diferentek herriko jaiak ospatu dagi esan. Ikusiko zen duen, deialdia zati bitan dagoela egituratuta, alde batetik diru laguntzen diren jai eta ospakizun guztiak agertzen dira, datak bere bai, eta gero, esan guren ebana, bizatietan dagoela, batetik direla diru laguntza ekonomikoak, hau da, diruz laguntzen dana, hau da, eduki kulturala, egiten dan programazioa bera, eta gero infrastrukturak. Infrastrukturatan egiten dana da, esaten dana, diru laguntzen legeak jasotzen dauan, espezietan diru laguntzen dana, ezta? Eta horretan sartuko ziran, holango programazio bat egiteko behar diran elementu guztiak. Hau da, esiak, aulkiak, mailak, eszenatokiak, komunak, eta bar. Eta berezitasun baten moduan aurten deigarri bat dago, eta azken momentuan segurtasun kontuen gaitik, higiene kontuen gaitik, eta erakunderen batek zeo zer ekstra eskatuko baleu, jai batzordeak jarri beharrean, zuzenean, guk jarriko genduke deialdiaren barruan. Eta gitzi gora bera, hori da, Ibon esan. Honekin batez be eskari bat egitea. Ikusi dugu iaztik ona diru laguntza hauek 1,9 igo direla, gutxi iruditzen zaigu, inflazioa zein izan den kontutan hartuta eta inflazioa ere jai batzorrei eragiten dielako, orduan gutxienez, guri beti iruditu zaigu diru laguntza hauek eskasa direla, eta horiek ikusteko besteik ez dago zer jai batzorde bakoitzari zenbat dagokion ikustea, baina gutxienez diru laguntza hauek ez badira nabarmen igotzen, gutxienez eskatuko genuke IPC-arekiko eguneraketa izatea urtero. Eta aurten ez da hori gertatzen. Azken finean, udalak onartzen dau, berak kontratatzen dituen enbat zerbitzutarako inflazioak eragile daukala. Nabarmen, eraikuntzaren arloan, eta askotan hemen ematen diren gauza batzuk eraikuntzaren arloarekin lotuta daukate, 120 ingurukoa, orduan behintzat konsiente izan gaitezen, igoera gutxitzen baldin badira zentzu horretan, azken finean, errealitatea da, gero eta diru gutxia daukatela jaiak antolatzeko, eta hori aztertzeko eskatuko genukela. Jasota. Jaien inguruan beste gehiagorik ez balego, azken deialdira joango nintzateke, eta agate deuna izango litzateke. Urtarrian gagoz, eta Santage da bezpeda ospatzera goaz, Santage daguna, eta horretarako ohiko lez deialdia ataratzen dugu herriko alkarte edo abesteko prest dagozan taldeak apuntatu daitezan, ezta? Normalean ohiko egitura jarraituko dago aurtengoan be, Romoar eta inguruko kale jira guztiak horrego joango dira, talde guztiak, koru guztiak abesten, kalez kale, puntuz puntu,
Eta azken momentuan, amaitzen da benean, 8 aldera, Santa Eugenia plazan, danak batuko dira alkarregaz, Santa Ageda abesteko. Eta gauza bera, Algorta Getxo ingurune horretan, eura bakotza ingurune batzutatik joango dira, eura kale jiran, eta gero ordu berean 8 aldera, Algortako tegitzen metroko geltokian batuko dira, danak alkarregaz Santa Ageda kantetako. Talde guztiei holango dieta txikitsu bate ordaintzen jake, eta epea zabalik dago gure dauen guztik apuntetako. Taldeak hori gitzienez 15 lagun uki beharko dabe. Bai, esan ibon. Hau, argitaratu da ere? Bai. Eskatuko nuke, urrengo urterako, aintzat hartzea taldeen kopurua jeistea. Euskal Herrian oso ohikoak izan ziren bere garaian behintzat, 8 edo 8, eta horiek kontuan hartzea, 15 lagun asko dira, eta agian 8 bultzatzea beste bide bat zen, eta horiek aintzat hartzea. Igual diru laguntza erdia izan daiteke, baina behintzat ez mugatzea 15 orako taldeen baizik, eta horiek ere aintzat hartzea beste. Hori, aztertu gainke. Eskerrik asko, informazioen puntuan, nik amaitu dut, ez dakite ino galderari daukan beste galderarik honen inguruan. Galderetara pasatuko gara, eta lehenengo galdera da, 50 zenbakiduna EH Bildurena. Bai, egunon. Miren Larrea izeneko muralismo lehiaketaren helburua, Sake plazan dagoen eraikinaren fatzadan, egun sakearen murala dagoen lekuan, eskuartze artistikorako proposamen bat hautatzea da. Lehiaketaren oinarrietan adierazten da parte hartzeko epea maiatzaren 29 amaitzen dela, eta ebaspena emateko epea 3 hilabetekoa izango dela gehienez. Proiektuak aurkezteko ezarritako epea amaitzen denetik kontatzen hasita. Hau da, gehienez, irailean saridunaren izena ezagutu beharko genuke. Hori dela eta hauek dira argitu nahi ditugun galderak. Zergaitik orain ez duzu lehiaketaren ebazpena egin? Zenbat pertsona daude ebazpenaren zain? Harremanetan jarri zarete haiekin atzerapena arrazoitzeko? Bale, bueno, ebazpena eginda dago, ebatzita dago deialdia, eta edozein momentutan honen inguruan galderarik euki dauenean eta kulturetzera deitu dauenan erantzun jako, eta notifikazioa, notifikazio elektroniko bidez heldu da, edo helduko jake bakotzari ohiko bidetatik. Eta laster, hori. Dago datarik, publiko egiteko datarik dago edo... Bai, laster egingo da. Eta berez, ulertu duzunagatik, aurkeztu zirenak badaukate ja erantzuna, ebazpena badaukate. Edo eukiteko dago, ez dakit nik ez dakit bialduta dagoan, uste dut bialtzen dago zala, notifikazio guztiak, bialtzen dago zala. Uste dugu, hau ja luzatzen ari dela, jendeak jakin gura da, hortzegoen bat zeuden data batzuk, eta ez dakite arrazoiren bat dagoen, data batzuk bat zeuden jarrita. Ez da guk nahi dugulako jakin, baizik eta data batzuk zehaztuta zeudelako. Orduan ez dakigu zergatik eman den atzerapen hori. Ulertzen dute pertsona horiek ebazpena jaso baldin badute, ondo, baina hau publikoa da. Orduan, data batzuk jartzen direnan, datu horiek saiatu behar gara behintzat errespetatzen, eta ez baldin bada, zergatik ez da... Galdera horri uste dut ez dira zula erantzun. Zergatik atzerapena. Zergaitik atzerapena zeban jartzen, galderan. Claro, es que, a ver,
Guk egiten dugun galdera da, zergatik oraindik ez duzue lehiaketaren ebazpena egin. Guk elertu duguna da, zuk ateratzen duzunean, olako lehiaketa bat, eta data batzuk jartzen dituzunean, ebazpen hori ere bai, publiko egiteko data bat badagoela. Ez? Eta data hori ez da bete. Orduan, guk ulertzen dugu, ez baldin bada data hori bete, ebazpena eginda ez dagoela. Orain esaten didazu, ebazpena eginda dagoela, baina ez da publikatu. Ez publikatzearen arrazoi batzeko egongo dira. Deialdi hau, aztertuta gero, proiektuak aztertzen egon da epaimaila aztertzen egon da, ikusi dau zer dagoan, eta zer egin behar dan, pentsatu behar izan da. Eta informazioa lasterrukiko duzu edan azatutzuet. Deialdi honek gora bera asko uki dauz. Eta epaimaiak zer egin behar dan, edo proposamenak heldu dira, gai asko egon dira deialdi honen inguruan, epaimaiak deliberatu dau, deliberazio horren ondoren informazio gehiago atara da, eta deialdi honeri zelan aurre egin, erabaki behar jako, eta nondik joan, eta zelan. Herritar askok batzuek gauza bat eskatzen dabe, beste batzuek beste gauza bat. Jaubeak, jabegoak, beste gauza bat. Beraz, aztertzen dago, deialdia, zelan dagoan, zer egin, zer ez egin beragaz, eta aurrera egin proiektuagaz. Eta laster eukiko duzu informazio gehiago, esaten abiltzu. Baina horren momentuan, hau da daukadan azateko. Osea, ulertzen dudanagatik, agian ez dut ondo ulertu, baina ulertzen dudanagatik, hau, berraztertzen ari da. Bai. Vale. No se pueden dar más detalles de cuáles son esos pormenores que han tenido que He analizar. dicho que pronto lo vais a tener toda la información. ¿Y por qué no se puede tener ahora? Porque todavía no tenemos toda la información cerrada. ¿Pero qué tipo de información es? ¿Como para que se haya tenido que analizar tanto y haya generado ese Pues el retraso? resultado de la convocatoria, la respuesta social, etcétera, etcétera, y lo que quiere la propiedad para su pared. La respuesta social. Bueno. Y sabiendo que ya se ha acumulado un retraso y que si no hay ninguna variación aún quedarían algunas fases de este certamen, como es la votación popular, si no recuerdo mal, más o menos ¿en qué plazo terminaría el proceso? Estamos intentando terminarlo ya. Ya lo que es la parte de la... Todo. Pero luego quedaría la votación popular también, ¿no? O sea, todo dices... Si se llega a dar. Se está diciendo que se está... ¿Estáis echando marcha atrás en No, este no, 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 concurso? no, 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 no. Vale. Bueno, Itxeron apur bat, etokiko duzu. sí, Momentu honet, bai, baina emuitza guztia orain momentuan ez daukat. A ber, nik urrengo galderari helduko diot, baina espero dut erantzuna hain kriptikoa ez izatea. Osea, hemen ulertu dezakegu, arazo egon daitezkela, eta nik uste dut arrazoi gehiago edo maigainean jar daitezkela zeintzuk diren, adibidez, aztergai dauden gaiak eta zergaitik, zen nik ulertu dizut, Zer egin deialdiagaz. jabegoarekin, claro, baina Zer egin deialdiagaz baita ere, epaimaiaren emuitzaren ostean. eta zer egin, segun zer egiten den, zer egin deialdian parte hartu den jendearekin.
adibidez, eta, claro, nik ulertu dizut, adibidez, jabegoak zer nahi duen ere, hori kontuan hartu izan behar da. Bai. Nik ulertuko nuke hori kontuan hartuta, edo erabakita dago, edo adostuta dago jabegoarekin, deialdia atera aurretik. Bai. Orduan, kriptiko egia iruditu zaigu, ikusiko dugu urrengo... Epaimaiaren emoitzaren ostean, deialdi horregaz ere egin behar dan, ikusi behar da. Bai, ikusiko dugu, pero... parece un poco la nave del misterio. Baina, bueno, ikusiko dugu, digo turno galdera. Para la próxima comisión... Sí. Vale, vamos a dar un voto de confianza. Abenduko batzordean zineklubari buruz hitz egin genuen, eta bertan zenbait galdera bota genituen erantzun gabe gelditu zirenak. Hori dela eta hauek dira argitu nahi ditugun galderak. Zergaitik ezberdina da Musikebarrin eta Andres Isazin zinekluba kontratatzeko sistema. Zenbat zine ekipo daude Musikebarrin, ekiporen bat ez da erabiltzen, zein da Musikebarriko zinemaren kudeaketa. Noiz aurre ikusten duzue Andres Isazeko obren hasiera gutxi gora bera. A ber, alde batetik. Kulturetzeak normalean bere programetarako sarri askotan alde artistikoa zuzentzeko komisarietzak kontratatzen dauz. Esaterako, getxo komikean, getxo artean eta honetan bere bai, komisarioak daukaz. Ezta, alde artistikoa, proiektua bera kudeatzeko. Hau da, pelikulen proposamenak egiteko, solasaldiak kudeatzeko, bideak, zinemaren mundua aztertzeko solasaldi horretan, eta bar. Eta horretarako komisarioa daukaz. Alde batetik, tradizioz, Andres Isazin egin izan den zinekluba voluntario batzuek egiten egin. Eta horregaz daukaguna harremana da, hitzarmen baten bidez, voluntariotza hitzarmen baten bidez, eure kudeatzen dabe. Jasotzen dabe honen inguruan egin genduan berba aurreko batzordean. Baina, bueno, jasotzen dabe zinemaldira joateko gastu ordain batzuk, jasotzen dabez, hitzarmenaren barruan jasota dago, eta RCA, seguro responsabilidad zibil daukie, gugaz lanean dago zanean, zeuzer gertatzen baiake, aseguratuta egon daitezan. Bestalde, Musikebarrin daukaguna da kontratu profesional bat, gai honetan profesionalak diran personakaz. Honegaz urte esan gura, voluntarioak ez da benik ondo egiten, o profesionaltasunez ez da benak egiten, baina harreman laboral mota hori bere iztearen erabilido berbea. Eta honetan, hori dago, kontratu bat dago, enpresa honegaz, getxoko estudio bat da, eta eurekaz egiten dugu lan Zinemabarrin momentu honetan. Alde baten, zergaitik erabaten edo bestean, esan dudan, tradizioz holan egoalako, eurekaz berba egin genduan, jarraitzeko asmotan dagoz, baina aurreko batzordean esan eban moduan bebai, keskatuta gagoz, persona honebia gizon nagusi bidira, eta euren erreleboa eta barre lantzeko, ikusteko zelan landu genkean, momenturen baten ez dabela jarraitu nahi esaten badeuzkue. Eta orduan guk hori aurre ikusi gura dugu, aldogun enean, hori gertatzen danean, urrengo plana martzan eukiteko. Eta bestean, neska, kasunetan, persona gazte bidira, eta orduan horregaz egiten duguna da, zineforum, orokorrean getxo dokazan zineforumak, egiten dugu zana da, perfil diferentetara jo. Batzuek, pelikula mota batzuek jorratzen dabez, beste batzuk, guztiz osagarriak direnak, baina global baten ikusita bateragarriak dira. Eta horregaitik askotan erabiltzaileak berberak dira. Batzutan aretara doaz, eta beste batzutan algortara aberastasun batez ikusten dabelako.
ikusten dabe, algortan egiten dabela erabaten, bestean bestera, bietan ondo, eta aberastu egiten dira, pelikula mota diferenteak ikusten, eta bar. Danak egin dozuz jarraian, Ibon, lehen galderak ala baina... Bai, baina, zuen inguruan egiten zizu beste galde, osea, zuke emandako erantzunaren inguruan... Bai, egin. Bai, batetik, koordinazioarik ote dago bien artean, gero, tradizioa aipatu duzu Romoko Andres Isasiri horrela iteko, baina tradizioz, zineklubak getxon algortan egiten zen tradizioaz, talde honetan algortak egiten zituen tradizioz. Hasiera baten, bai. Hasiera baten, orduan. Kontua da, ez dakigu musike barrin zinea ematen hasi zenean, talde honi eskaini zitzaion zinekluba edo beraiek egiten zuten zinekluba musike barrin egin zezaten, ala ez zitzaien eskaini. Eta zentzu horretan, hori ez bazan egin, edo agian eskaini zitzaien eta ez zuten, hori beste aukera bada, ez dakigu horregatik aldetzen dugu. Horrean zer gertatu zen hori, eta zergaitik bi eredu desberdin horiek, eta gero, bi eredu desberdin horien artean, uste dut, ulertu dut dela koordinazio motakoren bat edo badagoela. Baina hori aurre badago, eta iazken galdera izango ditzateke zein da getxoko estudio hori. Bale, Katz estudio da, gaur-gaurkoz dagoana, eta koordinazioa bai, kontuan eduki behar dugu, danak pasatzen dela kulturretzeko teknikari baten eskuetan, eta berak eroten dauz programa biak, eta orduan azkenean programa biak koordinatuta dagoz, dana pasatzen dalako kulturretzeko teknikari baten bitartez, eta desorekak ikusiko baleuz, duplizidadeak eta holango gauzak, berak kotejatzen dauz, evidentemente. Ikusten badau, batek eskatzen dauela pelikula A Andres Isasirako eta osta bere musike barrerako pelikula A eskatzen dabela, esango ez, orduan koordinatu egiten da dana. Baina, adibidez, koordinazio ematen da maila horretan, baina ematen da koordinazioa ez dakit, alde biak batu kulturretxeko teknikari honekin eta esan, hilabete honetan jorratuko dugu gai hau, edo sinema mota hau, edo horrako koordinaziorik ematen da, ala, soilik beste maila horretako koordinazioa. Bateko eta besteko koordinatzaileak beti agertu aldira bestearen saioan. Eta etengabe baten hautaketa besteari helarazten zaio eta informazioa trukatu. Badago gai bat garrantzitsua dena agerian jartzea eta da tradizioz aipatu duzue biek, voluntariotza hitzarmen edo kontratu baten bidez egiten da Andres Isasiko zineklubaren kudeaketa. Voluntariotza hitzarmenak oso bereziak dira, legeak oso ondo zehazten ditu, ezin direlako izan profesionalak kontratatzeko saihesbide bat. Bai, orduan horrek behartzen gaitu oso garbi ustera zein diren beraien baldintzak eta zein zer egiten duten, eta oso garbi esan da ezin dute dirurik galdu. Bai, edozein desplazamendu ere ordaindu behar diegu, eta argi geratu behar da nolabait ez dela ekarpen bat egiten digutela baizik eta galerarik ez dagoela. Orduan horretan, hitzarmena sinatzen denean adosten da beraiekin ere zelan karga suposatuko duen horrek, bai? Azken batean bakoitzak prestatu behar dituelako orrialde batzuk, pelikula landu, dinamizazio lanak egin, eta bar. Eta horra adosten da, esandakoa biekin, bi aldeekin jakitea besteak zer aukeratu duen eta zer landuko duen. Aurre ikuspena egiten da urteko bi momentutan. Bai, hau da, kalkulatu dezakezuenez, azarotik maiatzera astero ematen ditugu 3 edo 4 pelikula. Pelikula horien eskubideak erosi behar ditugu, pelikula horiek eskuratu behar ditugu, probatu behar ditugu lehenago, eta kasu bakoitzean proiektorearen arabera desberdina da lan hori, bai? Musike barriren kasuan zine proiektoreak ditugu eta ingesta digitala egin behar da eta horrek denbora handiagoa eskatzen du. Andres Isasin ez dago hainbeste denbora, musika eskolak erabiltzen du espazioa arratsaldeko 7:30 arte gutxi gora bera, eta horrek eskatzen du proiektorearen prestaketa eta proba egiteko behar den gutxieneko denbora ere laburragoa izatea, eta proiektoreak baldintza hori bete behar du era berean, bai? Asko luzatuko balitz proba hori, proiekzioa are beranduago hasiko litzateke eta are beranduago bukatu. Horregatik, koordinazio horiek guztiak egiten dira, komentatu egiten zaizkie, baina urteko 2 momentutan. Ekain uztailean
bidaltzen digute bi aldeek azarotik urtarrilera bitartean egongo diren pelikulak, bai? Eta urri azaroan itxaron egiten dugu batez ere Donostiako zinemaldia pasatu arte eta Goya sarien hautagaiak eduki arte, hor egiteko bigarrena, otsailetik maiatzera bitartekoa. Ikusten baldin baduzue kontratazio plataforma euskadikoa edo udaleko profila, abenduaren 29an okerrezpanago zabaldu genituen otsailetik maiatzerako pelikulen hautaketarako gutunazalak. Hor egiten duguna da prozesu super simplifikatu bat, esaten dugu pelikula hauen eskubideak behar ditugu eta pelikula hauek baldintza hauetan, zine hornitzaileek eskaintza egiten digute eta prezioak agintzen du kasu honetan. Prezio merkeena eskaintzen digunari adierazitako baldintzetan, esleitzen diogu lan hori. Beraz, urteko bi momentu horietan egiten dugu, zine zikloekin bat datorrelako. Eta azkenik eta hala adierazteko, tradizioak badu pisu garrantzitsu eta interesgarri bat. Andres Isasiko zineklubeko erabiltzaileak, bai, ikusentzuleak, tradizioz ere urte askotan egondakoak dira. Komunidadea trinkoagoa da kasu horretan, bai? Alde horretatik, errazagoa zen eta baloratzeko irizpide bat zen, talde horri ahalik eta aldaketa gutxien eragitea, bai? Eta aldi berean talde horrek jadanik Andres Isasirako bidea egiten duela eta ikasia duela eta ohitura hori hartua duela horrela mantentzea. Eta, oso ondo presidente Andereak azaldu duen moduan, Musike Barriko zine eskaintza berria zenez, aztertu behar zenez zerbait berria, aztertu genuen komisariotza irizpide desberdinak izango lituzkeen talde bat, ulertuko duzuenez administrazioak lan profesionalen kasuan, lan profesionaletara jo behar du, oso ondo azaldu duen moduan, voluntarioekin asko landu dugu jadanik, guretzat funtsezkoa dela beraiekin edo errelebo bat existitzea, eta voluntariotza baldin badabide hori aztertu beharko dugu, eta erreleboa ez baldin badago, orduan kontratazio arrunt bat izango da, la profesional batzuena, baina orduan hor bai, kontratazio legea, sektore publikokoa bete beharko dugu. Bai, azken batean ulertuko duzuenez, voluntariotza hitzarmen batek edozein kontratu gainditu egiten du guretzako nolabait esateko irizpideak, bai, edo ezaugarriak oso desberdinak direlako. Eskaintzen duten plus hori bihurtuko lituzke legearen irakurketa azkar bat eginez uniko licitador. Bai, eskaintzen duten produktu hori berariaz berezia delako. Baina Andres Isasiko komisarioek eta dinamizatzaileek lana uzten duten egunean, hor egon daiteke benetako arrisku bat nolabait, badagoen talde horrek jarraitu dezan ondo, eta nolabait hor irizpide aldaketarik edo egongo den edo ez ikusteko, guk main gainean bintzat beraiekin landu dugu hori. Vale. Bai, jarretu. Bigarren galdera zen, zenbat zine ekipo daude Musike Barrin, ekiporen bat ea ez den erabiltzen, eta zein da Musike Barriko zinemaren kudeaketa, bueno, hirugarren hori erantzun zu, baina lehenengo biak ez. Vale. A ber, zinema proiektoreak Musike Barren 3 dagoz, eta erabiltzen dira, erabileran dagoz, egingo dan ikuskizunaren raiderrak eskatzen danean. Egiten dan ikuskizunaren raiderrak eskatzen dagoenean. Bueno, raiderrak edo, kontra raider egoten dira, behar izan teknikoak. Hau da, ekitaldi bat egon daiteke, proiektorea behar dauena edo ez dauena behar. Batzuk proiektorea gazdoaz, beste batzuk ez doaz. Bale, ben, baina, gu orain zineaz ari gara, ez beste ekitaldiz. Badago, bai, antzerki ekitaldi eta hainbat ekitaldik ere zine proiekzioak behar dute agian. Hori da zan gure doana. Bale, baina, gu galdera egiten dugu, osea, zinea Musike Barrin egiten da areto batean. Bitan. Areto bitan, orduan. Osa, zinema per se, zinema esaten da. Zinema per se, osea, orduan, areto bakoitza dauka bere zine proiektorea. Eta ez dago erabiltzen ez den zine proiektoririk. Hori da. Raider, oza, ereagaretoan, hor ez dugu ereagaretoan, ez dugu zinemarik perse egiten, baina erabili daiteke, behar izanen arabera, egingo dan espektakuloaren arabera. Bale.
eta hirugarren galdera zen, noiz aurre ikusten duzuen Andres Isasiko obren hasiera, gutxi gora bera. Ez dugu eskatzen martxoaren 15 goizeko 10etan, ez. Gutxi gora bera, lehenengo hilabetetan. Honen inguruan ingendun berba abenduko batzordetik eta geroztik honen inguruan informazio asko gehiagorik ez dago, ze jakingo duzuenez, lanean dagozan personak, oporrak daukiez eta gabonetan turnoak dagoz. Batzuk opor turno baten dagoz eta beste batzuk beste opor turno baten. Eta abenduak eta gabonak bihurtzen dira, batzutan bihurtzen dana informazio edo expediente edo proiektu gehiago aurrera ataratzeko momentuan. Abenduan, gabonak. Esan beharra dagoena da, eta aurreko batzordan esan ebanez, kulturretzea momentu honetan dagoena egiten proiektu honetan da lagundu daukan interesetik, ezta? Interesetik esan dagikun. Eta esperientziatik. Zer esan gure dut. Andres Isasi ez da kulturretzeko ekipamendu bat. Da Andres Isasi musika eskolako ekipamendu bat. Ez dauka, kulturretzeak ez dauka ardurarik esan dagigun ekipamendu horretan. Obra berez udal eraikinak egingo dau. Baina, udal eraikinak behar dauena da, erabilera guztiaren informazioa jaso Andres Isasitik. Baina kulturretzea hor dago sartuta bere bai, laguntzen behar izan guzti horrek, eraikin horretan proiektuak egiten dauzelako. Kultur proiektuak egiten dauzelako. Ez bakarrik musika asko, Andres Isasi ez dara biltzen bakarrik solfeo eta piano eta biolina edo tromboia ikasteko. Erabiltzen da, beste hainbat ekimen kultural egiteko. Bai kulturretzeak egiten dauzanak, zein beste alkarte edo danadalakoak egiten dauzanak. Zer gertatzen da, Getxon, momentu honetan, Getxo udal instituzio orokorrean, esperientzi gehien daukana kulturrekimenak egiten, kulturretzea bera dela. Eta orduan, hor dago sartuta Getxoko kulturretzea, proiektu honetan, esateko, ze behar izan egon aldiran, zelango proiektuak dagozan gaur egun merkatuan, zelango gauzek egiten da bezan Getxoko kultura alkarteak egunean, ez da, azkenean ikusten dugu zeuren diru laguntzak, ikusten dugu zelango gauzak egiten da bezan, eta ikusteko Andres Isasi ere zelan egokitu daiteken holango perfileko erabiltzailetara. Eta orduan, informazio horretan gagoz. Eta gero musika eskolak egin behar dauz, bere behar izan guztiak aztertu musika eskoladan partetik. Hori guztia batuta, udal eraikinak egingo dau obra. Horregaitik ezin dotzut esan, zehatz, ezer, kulturretzeak ez dauelako obra honetan parte hartuko, perse ez dau sufrituko obra hori Andres Isasi musika eskolak sufrituko dauen moduan, obra egiten danean, obra egiten dugunan danok sufritzen dugu, naiz eta guretzean egin obra, komuna edo sukaldea antolatu, holango gora berak egoten dira, beraz kulturretzak ez dugu obra egingo. Ezin dugu guk data esan, ez daukagulako. Bale, guzti hori eroz dezakegu, baina, guri gertatzen zaigu gauza bat. Udal gobernunekin askotan gertatzen zaiguna da. Epe bat lortzea, tonoloto irabaztea baino zailagoa izaten da normalean. Guk suposatzen dugu kulturretxeak labur bilduz eta ondo ulertu baldin badugu kulturretxeak nolabait udal eraikinari esan behar diona da kulturretxearen esperientziatik hor egiten diren obrak zenolako baldintzak bete barko lituzken, gero kultur erabilera egokia izan dezen. Bai, kulturretxeak eta musika eskola gero batu egin beharko dabe, udal eraikinarik gauza bakarra. Baina ni orain harinaz kulturretxeari dagokionez. Kulturretxeak txosten edo dena delako hori egiteko epe bat izango dau. Suposatzen dugu horrelako proiektu bat abian baldin bada dagoeneko, gero proiektuak atzeratu daitezke edo aurreratu, hori gertatu daiteke, baina udal eraikinak igual esan dago, guk obra honi egiteko asmoa daukagu, ez dakit,
urrian eta pleguak antolatu behar ditugunez, zeuen beharren txostena behar dugu martxorako. Behar izan txosten hori amaitzen dago, azken kontraste teknikoak egiten, zanguro teknikoak, kulturretzea daukazan tekniko espezialista bakotza, batez ere produkzioan dabilzan langileenak. Eurek dira ondo ezagutzen da bezanak teknologia guztiak. Vale. Azken ikututan dagoz. Horrengora pasatuko ginateke, 0,77, EH Bilduren hau bai? Iraileko batzordean salatu genuen musikabarriko webgunearen atzerapena eta adierazi zenuten urte amaierako musikabarriko webgunea eginda egongo zala. Hori dela eta, hauek dira argitu nahi ditugun galderak. Zer dela eta oraindik ez dago webgunea martxan, zein egoeratan dago, noiz aurkeztuko diguzue webgunea, eta iaz publikoki, batzorde honetan ezagutu dezagun. Lehenengo eta behin. Esangurako nokena da, momentu honetan kulturretzea ez da musikebarri webgune barik ez dago. Getxo.eu zen, hainbat eta hainbat informazio dago, gure deialdi guztiak, gure programazioa, bai musikebarren egiten den Andres Isasin kalean, RKN edo edonon, programazio guztia hor daukagu, sarrerak erosi gure badira webgunetik ere egin daiteke, hau da, azero ez gagoz, dana daukagu, edo zati garrantzitsua badaukagu. Ez da gauza bera, zerotik hastea ez daukagu esebez, orduan webgunea minimo batzuk jartzen dugun martxan, eta gero informazio gehiago, landing page bat, ez dakiz zer, microsite bat sartu, edo delakoa egin behar dugunik. Ez gago zegoera horretan. Badaukagu oinarrizko bat, baina barria asmo ataratzea da, osotasun handienen baten. Eta zer gertatu da? Azken fasean egozala, kulturre etxeko langileak, zorionez, sasoiz, konturatu ziren gauza pare bat falta zirela. Adibidez, bilatzaile orokor bat eta edota webaren markaren garapena. Eta orduan lan hori egiten jarri ziren eta horretan hori amaitzen dagoz. Baina, dana dela zer falta dan edo zein dan zegoeratan dagoan, pasatu deuztien agaitik, web horriaren egoera gaur egun honako hau da. Webaren arkitektura osatzen duten orrialde guztiak garatuta daude, web diseinua responsive gaitasuna, gailu desberdinetan ikusten gaitasuna osatu eta txertatu da, CMS-a edukien kudeatzela garatuta dago, webguneko hizkuntza anitzeko gaitasuna garatu eta euskarazko zein gaztelanezko edukiak kargatzen ari dira, integrazioak jantorekin estekatu egin da, agenda sare sozialen WhatsAppekin eta egutegiarekin lotuta, liburutekin horrian Pinterestekin integrazioa eginda dago, SEO estrategia garatuta dago, analitika plana garatuta dago, baina oraindik kontrastatu behar dira stakeholder desberdinetako prestatutako paneletan erakutsi nahi diren KPI-ak. Tag managerren ekitaldiak sortzen ari dira analitika planarekin batera, hasierako edapena eta ostatua eta hostinga alde teknikoari dagokinez webgunea produkziora pasatzeko prest dago, egiteke dauden lanak betetzen direnean, eta kulturretzeko langilek CMS-a erabiltzeko prestakuntza jaso behar dute. Trebiakuntza saioak, otsailean, lehenengo astea aurreikusita dago. Hori da. Beraz, uste dut, azken ikututan gagozala, ja. Hombre, hainba gauza, esan zu zerotik ez garela azten, zerotik ez gara azten, baina ia, askotan, musikebarriko informazioa berez, programazioa ez da hain erraz topatzen, kultur edo getxo.eu zen. Sarrerak erosten dira BBK-ko, edo, hori nezakit dut BBK-koa dela, edo Kutxabankeko orrialde baten. Getxo.eu zen estekatu. Karo, web orrialde hau hasi zen egiten duela 2 urte. Osea, duela 2 urte, gutxienez ja, apartatu zen, edo kreditua erreserba izan.
web hau egiteko, 2 urte web egiteko. Kezkagarria da pixka azken momentuan konturatzea webak ez daukala bilatzailea. Ez da webari falta zaiola eskina bateko zerbait, baizik eta egiturazko tresna bat falta zaiola azken momentuan ikustea kezkagarria da, baina bueno. Eta gero, markaren garapenaren inguruan, ez dakit horrekin zer esan eduzun, gero azaltzen diazu. Baina bai eskatuko dugu, eman duzunaren arabera, arkitektura oso eginda dago, diseinua eginda dago eta bere moldagarritasuna hainbat ekipotarako ere frogatuta dagoela, CMS-a eginda dago, edukia kargatzen ari dela, eta barluze bat, aukera guztiak dauzkazue, weba hori nondik nora joango den batzorde honetan erakusteko. Nahiz eta oraindik publikoa ez izan. Nik ez dut ikusi. Zuk ez baduzu ikusi, nik sentitzen du, baina hemen esandakoarekin aukera guztia daude. Osea, diseinua eginda baldia, eta arkitektura osatuta baldin badago, eta CMS eginda baldin badago, eta edukia kargatzen hasi baldin badira, eta tag manager oraintxe erabiltzen ari baldin bada nola egingo dan. Eta guzti hori landuta baldin badago, horrek esan nahi du web hori eskegita dagoela en una dirección de producción deitzen dara da. Oraindik publikoa ez dana. Beraz, eskartuko genuke gutxienez, otsaileko batzordean, weba nondik nora joango den, hemen azaltzea, pantalla batean jartzen da, se mete la dirección, eta teknikari bat, edo dena dalakoari azaltzen digu, nondik nora joango den weba. Ze gainera ja, CMS-a erabiltzen ikasteko, ikastaroak otsailaren hasieran izango badira, are gehiago. Osea, Bai, horregaitik, nik uste laster egongo da, horregaitik, erakusteko moduan dana laster eukiko dugu. Bale, baina esan gura duguna da, askotan galdetu izan dugu web honen inguruan, atxerapen nabarmena dakarrela, eta zentzu horretan, eta hurrengo batzuetarako, eskertuko genuke, ja, diseinua eta arkitektura horrelako eginda dagoenean, nahiz eta oraindik weba bukatu gabe, egon, batzorde honi erakustea etorkizuneko beste proiektu batzu, baina bai eskatzen dugu gutxienez otsailean weba ikustea. Nahiz eta publikoa izan eta weba publikoa egiteko, ez dakit, apirian egiten baldi bada, baina otsailean ikustea eskatzen dugu, besterik. Bai. Sobre esa cuestión, por aclarar, porque yo tenía entendido que la página web era de todo el Departamento de Cultura, no solo el museo. Efectivamente. O sea, se va a incluir la agenda de toda la cultura de Getxo, ¿no? Desde el evento más pequeño hasta los grandes, con entrada. Vale. Azkenengo galderara pasatuko ginateke, 2027 zenbakiduna, hau Elkarrekin Podemosena. Sí, vale, gracias. Registraba esta pregunta para tener un conocimiento general sobre la organización de Getxolandia. Aquí detallaba algunas preguntas concretas. ¿Qué coste o ingreso conlleva y dónde se refleja en el presupuesto municipal? Si se trata de un contrato público o una concesión a solicitud de la empresa. ¿Cuántas y qué empresas se han mostrado interesadas en los 3 últimos años? ¿Y qué documento regula las condiciones que el ayuntamiento marca a la empresa organizadora? Vale, en la primera, ¿qué costo o ingreso conlleva y dónde se refleja el presupuesto municipal? Pues por el tipo de, que va unido a la segunda pregunta que haces, que por el tipo de contrato que llevan no tiene, ¿vale? Es decir, ¿se trata de un contrato público o una concesión solicitud a la empresa? Pues es un contrato administrativo especial, concretamente lo que sería un contrato público de explotación, ¿vale? Y en esto lo que se hace es, se hace el espacio, se pone una serie de condiciones en el pliego técnico y en el pliego administrativo y se saca a licitar ese espacio, ¿vale? Con todas las condiciones que marca el pliego. El contrato este se adjudicó en el 2021 a la Asociación de Feriantes AFADE, que fue el único licitador que se presentó. AFADE. De Euskadi. Bai.
Pues la última, o sea, empezó en el 21 y se licitó por 1 más 1 más 1 más 1. 4 años. 4 años. Sí. Vale. Hori egin daiteke. Bai. Prorrogaren batuketa kontratuaren iraupena baino luzeagoa izan daiteke? Bai. Hasta 4 hori da. Lau gehienez, baina urtero berritzeko. O sea, fue un contrato de un año que se ha ido prorrogando. Contrato de 1 año más 1 más 1 más 1. Ah, vale. A eso se refiere. Besterik ez balego, amaitutzat emongo genduke gaurko batzordea. Amaituta, eskerrik asko.